Eskerrik asko, Imanol eta konpainia, gonbidapena egiteagatik. Bidean entorrela txirrindulariak besterik ez ditut ikusi. Eta hemen gaudegu beste erabateko kirola egitera, ezta? Plazerra handi bada, euskalgintzaren, formazio, autoformazio saio hauetan parte hartzea, pentsaraztea, norberak ere pentsatzea, deseroso sentitzea, eta askotan norbere erdigunetatik ere ateratzea, eta plazerra handi bat. Eta bide batez, ez nago oso ohituta ahaztuta daukat azken aldia noiz eman nuen horrelako jardun bat jende aurrean musuk hori gabe. Unibertsitatean, bakizue, eta ondo, oraindik geletan ere musukoarekin gabiltza orduan. Ondo, beste gore bat pixkat, ez dakit erdi biluzik edo. Bueno, bi atal handi bereizi ditut hor 3 puntu dauzkazue, lehenengo atal bat, ez dakit, lehor xamarra aurre ikusten dut, grafiko pila bat, portzentajeak, kontatu, zenbat, eguneko, nahi? Pixkat, hizkuntza komunitateak argazki orokor bat atera eta osatu gabea, nahi? Osatu gabea ez dagoelako denborarik dena esateko, osatu gabea, oinarrizkoak irudituko zaizkizuen datu batzuk, bonek ez du hau aipatu, ez. Selekzio bat egin dut, hori bai, saiatu naiz, 3 klasikoak islatzen. Ezagutza gaitasuna, jarrerak eta erabilerak. Eta bigarren atal bat, hor 2 puntutan, bigarren eta 3. atala, azpi atalak edo dauzkana pixka eta hausnarketa pixka. Ze pentsatuan, nere buruarekin, zuei ere partekatu, ez da, hizkuntza komunitatearen nolako irudikapena edo representazioa ote daukagu. Adibide batzuk emango ditut, bukaera aldera, pixka bat, ez dakit ertzak kontsideratu behar diren, ez dakit, hor irekitan ator, nere burua konbentzitu gabe. Adibide batzuk emango ditut, komunitate horren, bestelako agian hain ohituak ez gauden profil linguistiko batzuk edo adibide batzuk ekarri ditut, pixkat hausnartzeko. Hortan, Amaiak aipatu dituen galdera horiek eta, nik gaur segurazki ezingo ditut erantzun, baina, elementu batzuk jartzen baldin baitut ze pentsatu emate dutenak, ni pozik. Hortan, hor dauzkazue, ez du importa espadituzue ondo ikusten, agian irutuko zaizue optikan zaudetela, hor zenbakiak ikusi ezin da, ez du importa. Hauek dira inkesta soziolinguistikoko datuak, eta lehenengo komentario bat egingo dut importantea dena gaurko saiorako, inkesta soziolinguistikoak datu aitortuak biltzen ditu. Informatzaileek jendeari galdetu egiten dio euren hiztun izaeraz. Eta kasu honetan, euskal hiztuna zara, euskeraz badakizu, horda, jakina da, 25 urtean Euskal Herri mailan, hor, grafiko honetan, barrak gero eta altuagoak direla, baina hemen gauden denok badakigu, hazkundearen abiadura edo hazkundearen tamaina, ez delari izaten handia. Bekografikoak eta eskubikoak irudikatzen duena da, zenolako diferentziak dauden 3 lurralde administratibo nagusien artean, eta gero bakoitzaren barruan ere bai, ezta? Orduan, adibidez, Gipuzkoako euskal hiztun portzentajeak, ez dauka zerikusirik Bizkaikoarekin, Arabakoarekin, horrez da agertzen grafikoetan, baina Araban gertatzen ari den hazkundea hiztun kopuruan eta oso aipagarria da. Nafarroako datua agertzen da, baina grafiko horrek eskutatzen du, ez da, Nafarroa barruan zer nolako diferentziak dauden, Iruñetik gorako bailara tradizionalki euskara hori, gorde den bailara horietan eta gainontzekoan, iparraldean ere alde batetik doa BAB, ez da, Baiona Angelu Biarritz, kostaldea, eta beste alde batetik handoa Nafarroa bera, Zuberoa, eta bilakaerak, 3 lurralde nagusien bilakaera, pixka bat neurri handi batean islatzen du, ez da, lurralde bakoitzean politika instituzionalek eta euskararen estatus sozialak ze diferenteak diren, eta hori bilakaera horietan ikusten da, ez da. Beste mapa soziolinguistikoa, hau inkesta soziolinguistikoa, hau mapa soziolinguistikoa eta EAeko mapa da bakarrik ikusten duzuen bezala. Orduan, bakizue,
gure burua kolorez margotzen dugu, eta gorria kasu honetan da daturik pozgarriena, ez da? Gorriz margotuta dauden herri hauetan, biztanleen 80% edo gehiagok esaten du, galdetuta, esaten du euskeraz dakiela, datu aitortuak dira. Horia, portzentajea, euskara dakitenen portzentajea, 40%, berdea, 20%, 40%. Eta urdina, euskeraz dakitenen portzentajea, 20%tik berakoa da herri horietan. Orduan, mapak konparatuta, 30 urtean ze ikusten da, besteak beste, nola murriztu diren, 20%tik edo 20%tik beherako herriak. Nola, urdin kolorean nola murriztu den. Eta bi, zenba jende bizi den, iztun kopuruen gorakadak eaen, berde asko sortu duela, baina irudikatu behar dugula, ingurua erdaldunez betetako, euskeraz ez dakien jendeaz inguratutako lekuak direla, berdea. 20% edo 40%. Orduan, kolore aldaketak, pixkat komentario orokorra hauek. Adinaren arabera oso datu interesgarriak daude, ezagunak egingo zaskizue eta gainetik pasako naiz. Orain dela 30 urte, orain dela, 1981an, Euskal Herri mailan adintarte guztietan euskeraz zekitela aitortzen esate zutenen portzentajeak hortxe 20%aren bueltan. 2016ko neurketan, azkena egin den neurketan, adintarte txikienean, ja 40 eta 40% eta goraka. Gauza bat ez dut esan, inkesta soziolinguistikoak galdetzen du telefonoz 16 urtetik gorako biztanleriari. Eta mapa soziolinguistikoak berriz, eta un mapa soziolinguistikoko datua da, 5 urtetik gorako biztanleria. Beste gabe. Nabardura txiki bat. Ordan, EAeko grafikoan ze ikusten da, konparatuta 1986 eta 2016, adintarte txikienetan, txikienen artean, gehiago direla, eta nabarmen gehiago, euskara dakitenak, ez dakitenak, bater ez dakitenak baino. Baina hau denak dira zentsua, errolda, datu telefonikoak, aitortzak, datu aitortuak. Bueno, lehen hizkuntza, inkesta soziolinguistikoak ere eta mapak ere, lehen hizkuntza zer da? Haurtzaroan, 3 urte arte, etxean jasotako hizkuntza. Telefonoz, inkesta, kaixo, jaurlaritzatik inkesta, zea, zuk etxean txikitan 3 urte arte, ze hizkuntza jaso zenituen, bueno, komentario orokor bat egingo dut, hau da 2016 eta Euskal Herri osoko Euskararen eremu osoa, Euskal Herri osoko datuari begiratzen baldin badiogu, 20%an dago, Euskara etxean, 3 urte baino lehen, jaso, ez dakit nola, jaso duen portzentajea. Adinaren arabera begiratzen baldin badugu, eta 25 urteko ikusmiran, ikusten da, datu interesgarri bat, ez da? Adinekoak izatetik, etxean euskara jaso duten gehienak, pasagarela gazteak izatera. Eta hori, hizkuntza minorizatu baten bizi berritzean badakizue, daturik onenak adinekoenak direnean, lotu gerrikoak eta piztu argi gorria. Hori jakina da. Gure kasuan, esaten da, eta batez ere, esan behar nuen Euskal Autonomia Erkidegoa, baina ez, oroar Euskal Herri osoan, iparraldean agian ez, baina datu honenak kakotxartean gazte eta aurren artean egoteak beti etorkizunerako perspektiba batzuk zabaltzen dituela. Dena dela, nahi duzuen balorazioa egin grafiko hauetaz, lehen hizkuntzaren grafikoetaz, baina lehen hizkuntzak ez du adierazten, adibidez, etxean euskara jaso duen 25%nek zer egingo du hizkuntzarekin bere bizialdian. Hori ez dakigu. Horan, pixkat gero etorriko dena, ez? Nola irudikatzen ditugu, sozializatzen ditugun grafiko zenbaki eta hau guztiak. Honek ze esan nahi du. 16 eta 24 urte bitartean Euskal Herri osoan 25% euskararen, ez
dakiz zer dela. Ez, adierazten duten bakarra da, 3 urte arte, etxean zuri ze egin zitzaizun. Eta hori gainera datu aitortua. Segurazki grafiko hau, eta hurrengoa izango da, azkenengo urtietan, horrelako foroetan, zeresan handienetakoa eman duena. Eta da, hartu Euskara dakigunon hiztun multzoa, eta galdetu. Zuretzat Euskara zer da? Etxean ikasitako hizkuntza txikitatik, ala gerora ikasi duzu. Dela de ereduan, euskaltegian, bestelako sozializazio esparruetan. Eta begira nola aldatu den Euskararen hizkuntza komunitatea 25 urtean. Euskaldun zaharrak, natiboak, jaun eta jabe, nola esan, nagusi izatetik, bueno, 7,1 hauek ere dira jatorrizko elebidunak, txikitan 2 hizkuntza, baina txikitatik, jaiotzatik, natibo elebidunak nahi baldin baduzue. Bueno, batuketa egiten baldin badugu, 86 goaz, orain dela 25 urte. Gaur egon, 73. Orduan, natiboek pisu kuantitatiboa galdu dute 25 urtean. Eta ja grafiko hau da, trending topika, ja galdu du igual txispa, baina hauek atera zirenean datu hauek, bueno, begira gazteen datuak. Gazteen artean, ia gehiago edo gehiago dira hiztun berriak. Eta grafiko honetan ez dago, baina... Eta gainera badakigu, horrelako hiztunak batez ere sozializatzen direla Euskarak presentzia gutxi xamar daukan kontestuetan. Hortan, esan izan da, aldaketa hau, Euskal hiztunen profilean, abstrakzioa eginda, gertatzen ari den aldaketa hau, dela ikaragarrizko aldaketa. Eta egia esan, kanpora joate garenean datu hauek erakustera eta hizkuntza minorizatuen bizi berritzeaz arduratzen eta interesa daukaten ikerlariek eta komunitateetako jendeak begiak zabal-zabal, platerak bezala, ze datu da hori? Nola da posible? Hori nola? Eta bueno, gero azte gara esplikatzen, bai, de eredua, ez dakizer, gaur, hau, ez dut, ez, baina, etxetik kanpo zenba jendek ikasi duen euskaraz, eta bera, kuantitatiboki islatuta dago. Hala ere, aldaketa hauek dira euskara dakigunon taldearen barruan gertatu direnak. Adibidez, etxeko erabilerari begiratzen baldin badiogu, aurreko datuek ez dute esan nahi, etxean sekulako aldaketak egon direla, hizkuntzaren kakotxartean transmisioan, ez? Bueno, hortxe gaude, 15, 20aren bueltan eaen, etxeko erabileran, datuak ez dira alde hortatik erotu. Zifrarik altuenak etxeko erabileran umeak implikatuta daudenean gertatzen dira. Altuenak ere, Euskal Herri mailan ez dira 20 iristen, eta eaen altuxeagoak dira, kasurik onenean ere, baina 20tik apenas pasata. Jarreretaz pare bat hitz. Nola galdetzen da jarrerena inkesta soziolinguistikoan? 4 puntu daude. Administrazioan sartzeko euskera jakitea beharrezkoa da. Plus edo minus. Alde edo kontra edo ez alde eta ez kontra. 2. Hola inglesa ikastea, euskara ikastea baino. 3. Ezinbestekoa da aur guztiek euskara jakitea. 4. Irrati telebista programa gehiago behar lukete euskeraz. Hauen item hauen inguruan ematen du iritzia jendeak, telefonoz, eta horren gainean eraikitzen dira gero alde kontra eta ez alde eta ez kontra. Hortan, hau da Euskal Herri osoko bilakaera. Eta ikusten da, kolore berdeak, gero eta zati handiagoa daukala tartan, eta kolore urdinak, gero eta txikiagoa, kolore horiska horrek ere, gero eta txikiagoa. Ez da datu utxala, ze eaen hizkuntzak badauka, babes instituzional, legal, serio xamarra, serioa, baina Nafarroan, nahiko eskas, eta Ipar Euskal Herri, ni baino hobeto dakizu guztia. Ordan, kontestu horretan, kontestu soziopolitiko general horretan, jarrerek hobekuntzatxo bat izatea,
Bueno, kontuan hartzekoa da. Hemen dauzkazue hiru lurralde nagusika, ez da? Hor ikusten dira diferentziak, ez da? Euskal Autonomia Erkidegoa bere aldetik handi joa, gazta berde zati galantarekin, Nafarroan ez, hirueren, praktikan hirueren, eta iparraldean oraindik ere, berdea txikia da. Orain, Kike Amunarrizek bere liburuan jasotzen du, Pascal Lindoren, Pascal Lindoren adierazpen bater, argiako elkarrizketa bat, Danele Sarri Ugartek egina, hau da memoria ariketa bat, nire buruarekin, eta Pascal Lindok esaten du, hautetsi guztiek zehazka babesten dute. Ordan, koloreak hauek dira, baina hor gero daude beste iritzi korronte batzuk eta, nabardurak egin behar dira. Jarreren inguruan aipatuko ditut beste bi ikerketa, ezain beste, zenbakiak daude atzean, baina pixka bat kualitatiboagoak dira, nolako gehiago dago eta zenbat agian ezain beste. Oda egod, Euskararen gaineko oinarrizko diskursoak. Jaurlaritzak egina da, Iñaki Martínez de Lunak zuzendua, eta naiz hasiko luzatzen, beste gauza batzutan nahi dut denbora pasa, baina taldekako elkarrizketak, delfiak, holako metodologia kualitatiboekin atera zituzten, oinarrizko diskursoen holako inventario bat, eta gero horren gainean egin zuten bai, nahi baldin baduzue, portzentajen lan bat, kuantifikazio bat. Eta hau da, Kikeren liburutik, sintesiak eta oso politia dira, eta orduan copy-paste egin dut. 197 euskera begirunez tratatu behar dela dio, eta gehiengoa euskararen aldeko politikak sustatzearen alde dago 192. Ez hori bakarrik, badago 162 bat kategorizatua izan dena ikerketa horretan aldarrikatzaile bezala. Jarrera batzuk, errespetua eta arago, aldarrikatu, eta 162 bat. Eta azkenik, mesfidatiak, hau EAE da, mesfidatiak 114. Eta liburuan aipatzen du Kikek, ikerketa egin dutenei galdetuta, 114 bakarrik? Gehienez ere 120. Hola, errore margena edo, ez dakit nola esate duten, baina EAN, mesfidatiak, euskararen sustapenaren kiko mesfidatiak, 120. Eta hau da, Xabier Erizek, gero konturatu nintzen, euskerazko berzioa ere badagoela eta barkatu. Eta atzo atera, prensan, orantxe atera, topagunean egin zuen Xabier Erizek aurkezpena atzo edo erain egun, beste ikerketa batena, honestit eman denbora. Horan, Erizek defendatzen du, Nafarroan foku mediatiko gatazkatxutik eta partidu politikoen gatazka horietatik kanpo badagoela, berak defendatzen badagoela terrenoa, gizartearen beste dimensio batzuetan aurrera pausoak egiteko euskeraren sustapenaren inguruan. Eta bera ondorio honetara iritsi da, eztabaida taldeak, eta bizkat elkarrizketak, eta ez da beste inkestak eta eginda. Baizik, bestelako lan bat, kualitatiboagoa, etnografikoagoa, eta orduan, babesa, sustapena, borondatea direla, bere ustez, Nafarroan euskararen sustapen mailakatua posible egin dezaketen balio klabe batzuk. Babesa, sustatu, borondatea, sekulako aberastasuna daukaten ikerketak dira hauek, kualitatibo hauek, eta sentitzen dut, baina gogoarekin lagako zaituztet. Euskararen erabilera, bukatzeko grafiko saltza hauekin, bakizue, datuak zein diren, horregatik gaude, larun bagoizean, oean edo bizikletan edo mendian egon beharrean hemen, segurazki, datu aitortuak dira, eta hau da, Euskal Herri osokoa, 81tik 2016ra, 3 puntuko igoera Euskararen erabilera aitortua. Galdetuta, zenbat erabiltzen duzu, eta esan dutenak, nik Euskara erabiltzen dut, erdera adina edo gehiago, 116 azkenengo neurketan. Hala ere, 81tik 2011era Euskal Autonomia Erkidegoan igoerak egon ziren, horre esparruka osasun gintzan, da ez dakize, baina gero 2011tik
amaseira berriro ere, edo ez aurrerapenak geratu edo esparru batzuetan ere beherakadak. Iparraldean, 20 urtean behera egindu, erabilera aitortuak, eta Nafarroan ikusi dira, Nafarrako grafikoak begiratuko bazen dituztete, esparruz esparru, osasungintzan, banketxean, ez dakize, hor gora egin duten grafikoak Nafarroan daude. Oain, gora egin, topea 9 da, ez irudikatu hemen. Eta hau da, beste, guk konpartitzen dugun mundu simboliko horretako grafiko segurazki ezagunena. Euskeraren kalera bileraren neurketaren emaitza. Hau ez da datu aitortua. Hemen egongo da jendea, udazken honetan, ibili dena, herriz herri, aurten gainera mugikorrarekin, lehenengo aldizta ez kuaderno batean, mugikorrarekin kalean jarri hor, eta hor 3 lagun pasadira, adinak hauek ziren, kakotxartean neskak eta kakotxartean mutilak hainbeste ziren, ez dakizer, tak, euskara, tak, gaztelania. Ez dira datu aitortuak. Hau da, jendeak egiten duena behatzaile batzuen begietatik. Portzentajeak dira, direnak, beheraka doa. Gutxi igozen, gutxi beheraka. Ordan, Euskal Herri mailan 100 solasaldi, kalekoak, informalak, ez udaletxekoak, ambulatoriokoak, hizkuntza eskakizunak tartean, ez, kalekoak. Hizkuntza politikaren ikuspegitik planifikatzeko segurazki zailena dena. Eta hala ere guk euskeraldia egin dugu, ezkela letxe gara. Baina hala ere zailena. Holako kontestutan, 10 solasalditatik 12 euskaraz. Gero, ez dakit beste datu batzuk, hau ere Kikeren liburuan topatu nuen. Gazteak, imaginatzen dut datu aitortuak direla. Gazteen euskal behatokiko ikerketa bada. Ordan, Gipuzkoako adinak, 15-29 urteko gazteak, benetako gazteak. Gipuzkoako marrak, barkatu. Gipuzkoako marrak 160an, txak. Arabakoak 120an, eta Bizkaikoak zer egin du? Behera, 154tik 127. Orduan, egin ezin den gauza bat egingo dut, baina da, 4 lerrotan idatzita daukat eta sintesi bat. Ezin da, hain sintesi lodia egin, baina gero eta hiztun potentzial gehiago. Hau da, euskara dakitela esaten duten gero eta jende gehiago. Batez ere gazteen eta aurren artean. Euskara sustatzeko aldeko jarrera daukatela dioten jendearen hor masa handi bat, baita iparraldean eta, Nafarroan, bakizue, ikusi ditugu nabardurak. Eta erabileran, joera bakigu. Edo hobekuntzak txiki-txikiak dira, edo atzerapenak daude. Eta hau izan da pixkat, ez dakit, olako argazki osatu gabe oso partzial bat. Askar saiatuko naiz, zer pentsatua ematen. Nolako irudikapenak dauzkagu hizkuntza komunitateaz? Zer nahi du, 751.000 hiztun, 16 urtetik gorakoak, nolako hiztunak? Nolako hizkuntza gaitasuna? Etxean seme-alabekin euskeraz egiten du erderaz beste edo gehiago. Etxe hauetan Disney ez da ikusten? Klan, ETB3 bakarrik, edo justu ETB3 da ikuste estena. Zer dago horren atzean? Grafiko hauek ze pentsarazten digute agian adierazi nahi ez dutena edo adierazten ez dutena. Eta horren, pixkat, hizkuntza komunitateak guk gure buruari argazkiak ateratzen dizkiogunean, eta batez ere zifrak eta zenbakiak erabilita, nolako irudikapena egiten dugu hizkuntz komunitatearena. Eta pixkat horri bilin naiz bueltaka, rotondan bueltaka nire buruarekin. Eta pentsatu dut, igual, izan dezakegula abstrakziorako joera bat. Datu batzuek hartu eta abstrakzioa egin nolako hizkuntza komunitatea ote garen. Eta abstrakzioa egitearenak
ez da idea zoro bat. Gramatikaren teoria egin nahi duen ikuspuntu oso indartsu batean, gramatika sortzailean ikuspuntu hau dago, idealizatu egiten da hizkuntza komunitatea. Hor, alde batera uzten dira, hiztunen artean dauden diferentziak, eta idealizatzen da, hizkuntza komunitate bat homogeneoa dela. Kontuz, hau, Xabier Artiagoitia lankidearen liburutik hartuta dago, eta esaten du, idealizazio hau ez da, nola esaten du, errealitateariko aldarrikapen bat. Ez du aldarrikatzen errealitatea horrela da, baina abstrakzioa egiten da. Baina gero, iradokitzen du, baina eskuarki euskararen hiztun guztiok, hizkuntza ezaugarri askok amankomunean ditugula gainulertzen da. Hau da, gramatikaren teoria batean. Gizartean horrela, ariote gara funtzionatzen. Ez dakit. Paula Casares, ez ja gramatikaren teorian. Inkluso soziolinguistikan bertan egiten ditugun ikerketetan, ez da? Ez ote dago olako kontzepzio bat, hizkuntza gertakari natural, estatiko, mugarritua, aldatzen estena, eta erlazio unibokoak, norabide bakarrekoak, etxean ikasi baduzu hizkuntza txikitan, alakoa zara, ja determinatuta zaude. Eta ez baduzu ikasi, ere determinatuta zaude beste norabide batean. Ez ote dugu pixkat horrela funtzionatzen, galdera, nire buruari. Eta aldiz, Casaresek edo, ja ez daukazue, aste honetan akademiara joan beharrek. Hau irakurri, praktikatu, eta jazta, aste honetako inglesa listo. Kanpora begiratuta ere ikusten da, azkenengo lanetan ere, hizkuntza komunitate bat da, heterogeneoa, aldaketari emana etengabe, oso dinamikoa, eta hor daude, komunitate bakoitzaren barruan, taldeak identifikatu daitezke, tiratzen duten alde batera, eta beste aldera, ideologia mailan, praktika mailan, hizkuntza komunikatea zerbait baldin bada, da heterogeneoa eta askotarikoa, eta ez homogeneoa. Orduan, zentzu horretan, hizkuntza komunitate, pentsatuaz, Jose ikuspegi homogeneizatzailea daukan, ez da, hizkuntza bat hitz egiten duen talde horrekiko, kontzeptuak, hizkuntza komunitate. Erabiltzen da, entzuten duzue eta irakurriko duzue praktika komunitatea. Ez hainbeste hizkuntza komunitatea, baizik praktika komunitatea. Miren Artetxek imaginatzen dut. Jazta. Nik salto egingo dut hemendik. Baina konpromiso gabe, Horan, adibidez, Paula Casaresek jakin nahi izan zuenean, Nafarroako bi kontestutan hor Baztanen eta Iruñerrian, gurasoek nola egiteute aurrak euskaldun azteko? Zer egin zuen? Euskaraz zekiten gurasoak bakarrik hartu? Esan ez, euskara transmititzeko euskara jakin behar da, esatzen baizea, favorez, eta klaro, hau, erabaki metodologiko horren atzean dagoen ikuspegia da, hizkuntza komunitatea oso homogeneoa da, eta posible da, aurrak euskaldun aztea, aurrei gaztelaniaz eginda. Aipatuko dut, Eusko Ikaskuntzan izan ginen, Kik eta beste batzuk, euskararen etorkizuneko eszenatokiak elkarrekin eraikitzen. Zuetako batzuk egon zineten, proiektuan antolatutako dinamiketan, eta proiektu horrek ere zeukan ikuspegia zen irekia, hizkuntza komunitatearekiko ikuspegi irekia, bere gizarte garapenerako eta sozializaziorako perspektiban, lurraldeko hizkuntza euskararekiko identifikazio, sentimendu, jarrera eta portaera aktibo eta positibo komunak partekatzen dituen komunitatea. Portaera aktiboa ez da bakarrik denbora guztian euskaraz hitz egitea. Segun ze kontestutan, bestelako portaera batzuk ere aktiboak dira, hizkuntzaren garapenerako. Piskat, eta adibide batzuekin bukatuko dut. 6 minutu falta zaizkit, Imanol, ondo nabil? 10. Bale. Ordan atzera egingo dut. Ez. Bale. Uzi pixka. Ni ez naiz ausartzen, defendatzen, hemen erakutsiko ditudan adibideak, ertzen adibideak direnik.
Ze, ertzat hartzeak esan nahi du hori egiten duenak badaukala erdigune bat. Eta nienago bate seguru. Orduan, hola etorri naiz. Inseguridade, pixkat ez, sozializatzera, segurtasun falta bat. Hau ere sanoa da. Hau da Ainhoa Pardinaren lan bat. Ainhoa Pardina ari da hasi berri du doktorego tesi bat, elebilaben, eta zuetako askok badakit ezagutza dituzuela Ane Ortega, Jon Egoirigoltzarri, Esti Amorortu, Miren Artetxe eta ikertzaileek azkenengo hamarkadan egin dituzten lanak hiztun berrien inguruan. Ezagutza dituzue. Hau da, lehen agertu dira, gure komunitate hankaz gora jarri duten hiztun perfiloiek. Bueno, nolakoa dira. Hiztun berri esaten dugun, nolakoa dira. Bueno, Ainhoa Pardina ari dena egiten da, Lizarrako kontestuan, hor, hiztun berria pixka bat, nolakoa diren ezagutzen. Inkesta soziolinguistikoan hiztun berriak, hau da, grafikoetan eta milakako portzentaje eta horietan, kopuruetan, hiztun berriak identifikatuta daude. Erakutsi izkizuet. Euskara dakitenen hiztun perfila, hor, etxetikan euskalduna, ala hiztun berria. Badaude. Eta badaude baita ere, transmisioaren blokea irakurtzen baldin baduzu inkestakoa, hor, uste dut lehenengo aldiz 2016an bereizi zituztela guraso hiztun berrien datuak. Horan, hiztun berriei buruzko datuak, kuantitatibo handiak, ari dira sozializatzen, ari gara sozializatzen komunitatean. Baina, ikerketak egin dituzten nek azpimarratzen dutena da, beste, Jose gutxi dakigun nolakoa diren. Ze gutxi dakigun. Eta hor da, ikerketa da adibide bat. Gainetik pasako dut, gero, Miren Artetxe daukagu, suerte hori daukagu. Hor da, ni gainetik pasako naiz. Eta gainera da, Lizarrako kontestuan. Jarri Lizarran. Eremu mistoa, ikastola, 60 urteko ikastola. Bihar, Nafarroa oinez, Lizarran. Orduan, nolakoa dira? Begiratu, gazte hauetako batzuen familietan zei bilbide egin duen hizkuntzak. Sakanatik etorri ziren nire aitona-monak, birraitonak, bilbokoak ziren, euskaldunak, baina ona iritsi, eta urrengo belaunaldiari hizkuntza ez zioten transmititu. Eta hor, etena gertatu zen. Orduan, belaunaldiz belaunaldiko jarraipenaren etena, familia hauetan. Baina, aitona-monek bai transmititu zietela niraitari euskal kulturaren alde zeudela edo dena delakoa, ez? Gaitasuna igual, ez? Etxeaietan etzen euskeraz egin. Baina zerbait. Nire gurasoek euskararen alde daudela, eta horregatik ikasi dugu nire arreba eta biok euskaraz. Baina, baina beti euskara burutan daukate gurasoek. Nire ama bai izan da txikitatik animatu nahuena gehiena. Ama erdalduna. Beste gurasoekin konparatuta beti da euskara, eta dena super ona. Ta ordun, bai izan dudala motivazio hori nik txikitatik, eta ezken nire aitona amonek ere aize ondo euskaraz. Hori gaztelaniaz esate zuten, Horan, identifikatu du Ainhoa Pardinak perfil hori. Zenbateraino daukagu sozializatuta euskararen komunitatean perfil hau? Nola irudikatzen ditugu Lizarra aldeko ikastolanko 20 urteko gazteak? Ze irudikapen daukagu? Ikerketak eginela, ari zaizkigu agertzen nabardurak, segurazki ez genekizkienak. Bueno, hiztun berriez, benetako aditua gero. Hau da, adur. Paula Casaresen tesitik, liburutik zoragarria da. Euskalduna zi Nafarroan, euskararen belaunez belauneko jarraipena eta hizkuntza sozializazioa familia euskaldunetan. Aurreratzea izuete, familia euskaldunak ez dira Paula Casaresentzat, Kristo guztiak euskeraz egiten duten familiak. Baizik eta aurrak euskaraz hazteko eta sozializatzeko
nahikunde bat, estrategia batzuk dauzkaten familiak. Oso ikuspegi zabala da. Ez da, hiru belaunaldiak euskeraz dakiten familia horiek. Horiek ere bai, baina bestelakoak bai. Ordan, adurren adibidea zer da? Da, imaginatu, Iruñerriko ikastola D-ereduko zentru bat, adur euskaldun berria, eta kontatzen du. Eta gurasoekin oso ongi, hau da, adurra dira hitz egiten. Zeren eta gure artean ez ni bakarrik, beste aitek edo amek hitz egiten dutela euskaraz beraiekin, umeekin. Igual beraien artean egiten dute erdaraz umeek, eta batzuetan jazte gara esaten, zuek, eta txipa aldatu eta hasten dira euskaraz, umeak, aurrak. Asko dakigu euskaraz, egunero hemen, ikastolako zean, ja badakizu nork dakien, elkartzen zara eta hasten zara euskaraz hitz egiten. Nik uste gainera guztiok ulertzen dugula euskaraz, hitz egiten, ari baldin bagara euskaraz jarraitzen dugula. Igual beste leku batzuetan, igual mozten zara pixkat, Iruñean gaude, jode, igual ez moskeatu baina jode, ez du ulertzen eta ematen du euskaraz hastea persona bat ez ezaguna dena Iruñean, ze pasa daiteke hor. Baina ikastolak ez. Horan, ze perfil da hau? Da, guraso iztun berria? Uste nuen erdi hau txistea da. Erdi galdutzat eman behartzela espezie bat, guraso espezie bat, parkean umeari esaten diona esan horrela edo eginarazi euskeraz. Ze ni sozializatzen naizen inguruetan, laissez faire. Hau Iruña da, Eta Iruñan, euskarak daukan babes simboliko, babes soziala, pakizu ezein den. Beak esaten du gaina, ezke beste leku batzuetan igual ezin naiz horrela agertu. Horren, hemen dakago guraso perfil bat, baldintza objektibo bastante zailetan, eraiki duena, kolektiboki beste guraso batzuekin, babes leku bat. Iztun berriak dira haueke. Hau da, Maite Garzia egiten ari den tesi bateko adibidea. Bilbo handia, Bilbo handiko herri bat. D-ereduko zentru baten testu ingurua. Eta gurasoek, pare bat lekukotasun. Guk egin genuen talde euskalduntxo bat. Eta azkenean, zu batentza bazara baumeak ere, nire herrian, zebera dator, euskera asko egiten den herri batetik, baina bizi diren lekuan, ia inorkestu egiten. Nire herrian izango balitzake, banik nire koherria daukat, eta nire koherriarekin ibiliko nintzateke, eta umeak euskeraz hasi. Baina, klaro, guk hemen inorrez genuen ezagutzen, etorri ginenean. Bai, gu ere batu gara euskaldun jendearekin. Eta bestea oso polita, beste adibide bat. Behin hemen egon ginen bazkaltzen, eta zegoen nire emaztearen ama. Euskeraz etzekiena. Eta ni alabarekin hitz egiten euskeraz bere aurrean. Eta esan zion amamak, esan zigun, es que no entiendo lo que decís, ta umeak. Y entonces, ¿para qué me mandáis a ikastola? Ordan, tensioa. Ta irabazle euskara. Ez gaude kolore gorriz pintatutako herri batean. Mapaz, kolore gorria gogoratzen, ez? Ez. Gaude kolore, takit, enaiz akordatzen. Berdean edo, bai. Gorrian ez behintzat. Ibon, pare bat minutu errematea emateko. Listo. Eman errematea pare bat minutu. Ibon Manterola etorri da eta egurra eman dio inkesta soziolinguistikoari ez dutela balio, ez barkatu, gaizki adierazi dut, edo ez da hori. Jaki Urla irakurtzen baldin baduzue, eta horrela akademiara joan berrik ez daukazue, garbi esaten du. Ze inportantea izan den, euskararen bizi berritzean, portzentajeak eta zenbakiak jartzea. Ezki, bestela ezin da ulertu egin dena. Zenbakiek eta portzentajeek eta neurketek eman dute babes bat, oinarri bat, zientifikoa, bizi berritze prozesuaz hitz egiteko, eztabaidatzeko eta hartzen diren neurriak auzitan jartzeko edo defendatzeko. Horan, eztabaida ez da zenbakiak, eztabaida ez da neurtu behar da, ala ez da neurtu behar kuantitatiboki. Ez. Ez da hori. Ane Ortegarekin hor gabiltza lantxo bat egiten, ezke,
La cuantificación tiene efecto sobre los comportamientos y, por tanto, es herramienta para la concienciación. 13aren ordez 150 balitz, gu gaur denok mendian. Edo oian. Beste kontua da, igual, denboraren poderioz, komunitatean zehar, irudikapen kolektibo batzuk eraiki ote ditugun, iztun kategoria batzuk, prestigiatu edo iztun perfiliak homogeneizatzera jote dugun, zurruntasuna, alegia erdigune batzuk eraiki ote ditugu, eta hortik kanpokoa ertzetara bidali. Eta erdigunetako bat nire ustez nik ala interpretatu dut. Garai batean hau Kikeren liburutik mundiala da. Nola joan dira matrikulazioak? Ni txikia nintzenean, holako galdera gomentziren trending topic. Iraila urria, nola joan dira matrikulazioak? Eta inkesta ateratze zenean, 5 urtetik behin, umendatuak. Ze irudikatze genuen? Umeek euskeraz ikasiala erabili egingo zutela. Osea, bageneukan irudikapen bat gaur esaten dugu okerra, pasa, ura joan eta presia egin, ezta? Pentsatze genuen euskara jakiteak eramango zuela erabiltzera. Bueno, alegia da, datu bat edo, konfirma lezakeena irudikapen kolektibo batzuk eraikitzen ditugula, iztun perfilen gainean. Eta hor, erdigunean jartzen ditugula perfil batzuk, eta beste batzuk. Ordan, jazta, ikerketak bestelako ikerketei esker, eta hemen ateatze zait, unibertsitateko irakasle, nire ere mundutin atorra izue. Ikerketei eta esker, baina kualitatiboak, etnografikoak, hoiei esker, eta kuantitatiboen laguntzarekin, hizkuntza komunitatearen edo praktika komunitateen askotariko nabardurez jabetu gara. Eta guk, Ane Ortega eta biok begiratu hon bat eman da, azkenengo 20 urtetan batez ere. Horan ikuspegi homogeneoegia irudikatu dezaketen, iztun perfilak, iztun kategoriak, jarraitu behar dugu berrikusten. Ikertzaileok, eta gero, sozializatzen olako foroetan. Eta, zenbat eta sakonago identifikatu olako perfil askotarikoak, argumento gehiago izango ditugu zilegiztatzeko komunitatearen barruan. Eta orduan, pentsa genezake, komunitatearen euskeraz egiten dugun taldearen iraunkortasuna sendoagoa izan daitekeela. Izan ere, aizue, beti egongo dira ertzak. Beti egon behar dute ertzek. Ze, komunitate baten barruan, bestela oso ikuspegi homogeneoa daukagu. Denek berdin pentsatzeute, denek berdin hitz egiteute, lau dira. Denek horiek dira lau. Zenbat eta jende gehiago, zenbat eta kontestu diferentetan hasi, eta jendeak kontestuak behaiek sortzen ditu, kontestuak, espero daiteke diferentzia egotia. Horan, komunitatearen dinamika horietan, batek alde batera, talde batek alde batera tiratzen du ideologikoki, besteak sortzen du praktika batzuk, batzuentzat subversiboak direnak, garai batean tximinia deitze zioten. Bakizu ezatik eza. Telesforo Montzonen idazkaria, Andoni Arozena, Karakasera joan zena emigratzera eta Karakas ikastola sortzen eta ibili ziren, imaginatu. Andoni Arozenak H-ari tximinia deitze zion. Zeratik, forma eta kea, zikina. Horan, beti egongo dira iritzi diferentiak. Eta hori onartu egin behar da. Hordan, komunitatearen dinamika horietan, holako dinamika horietan iritzi, praktika, iztun perfil batzuk erdigune privilegiatuan kokatzea, eta beste batzuk ertzetera bidaltzea, segurazki komunitateaz halako representazio irudikapen murriztua sortzea da. Eta igual beste bide batetik jo behar da ez. Beste diskurso bat eraiki behar da heterogeneitatea zilegiztatzeko. Eskerrik asko. Hiru minutu dauzkagu, baten batek zehoze esan nahi badeu, zehoze galdetu Iboni. Bai, nik uste dut, Iboni, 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 nik uste dut,
3 minutu dauzkagu. Bilbotik 15 laguner etorri da, igual horretako batera animoko da. Eta beste dozein tokitakoak ere balekoak dira. Elgoi batarrak ere baitartian. Batematek zehose galdetu nahi badio, batematek zehose esan nahi badio esan, eta bestela Mireni emango dio hitza eta segitxo ingo. Zeuek nahi xauzun bezala. Ez da, erretza, holako islari baten ondoren ezer esatia. No, favorez, Unibertsitateko irakasleak ondo irabazitxaukat itxuria, soldeta. Hain nahi zerbait ezain nahian, igon, bat animatu arte. Antxe bat. Oso ondo, ia isilik egoteko moduan. Isiltasuna deserosotasuna. Eskerrik asko, Igon, oso indiezgarria izan da dana, ibilbidea eta dana. Bakarrik gauza txiki bat komentatu nahi dut. Ertzak eta erdiguneak, ez? Eta horren inguruan hitz egiten dugunean, guk ere gure posizioa hartzen dugu. Igor, ni zer naiz? Erdigunekoa, ertzetakoa, bai, bere izketa eta nik izenburuan ikusten dudanean izenburuak apur bat eskatzen nau. Bai, zertzetakoa izateak zer dakarren, zer esan nahi duen. Erdigunekoa izateak zer esan nahi duen, zer dakarren. Bai, nik uste dut hor dago lagakoa, neurrendi batean, ez? Ze hobea bada ertzetakoa izatea, edo hobea bada erdigunekoa izatea, bai, orduan, hor nik ze leku daukat, no? Ezartzen diela nolabaiteko hierarkia batzuk, esan nahi dut, komunitatearen barruan, ez? Eta hierarkia horiek dira nire ustez hemen kezkagarrienak dianak. Eskerrik asko. Bai. Oso polita da esan duzuna. Erdiguneak existitzen baldin badira, existitzen dira ertzak daudelako. Erdigunea beti dago ertzen menpe. Ez? Osa, ni geometrian desastre, baina kendu ertzak. Zer da erdigunea? Ez da existitzen. Erdigunea, kontzeptu bezala, dago beti zerbaiten erdian. Eta erdigunea mugitu egiten da. Ertzak mugitu ala. Horren, nik ez dut nahita, saiatu nintzen. Nik ez dut ekarri holako ideia bat ziurra, hobe da ertza, hobe da erdigunea. Ez que, segurazki, garbi bai badaukadala, ez que ezin da baloratu, errealitatea da. Zetenak ez gara, hain kontestu soziolinguistiko askotarikoak dauzka euskararen komunitateak, eta diaspora ez dut aipatu, baina hori zen beste 20 minutu. Hordan, hain kontestu orokorrak, herrien koloreak eta hola, baina gero dauka bakoitzak bere praktika komunitatea. Goizean begiak ireki eta ilun gauean izten dituen arte, eguneroko praktika komunitateoik hain dira askotarikoak. Hor, saiatzea egoera horietako batzuk, egoera horietan jarduteko era batzuk, esateko era batzuk, pentsatzeko era batzuk, zentroan jarri eta besteak ertzetara. Noretzat nahiko ariketa utzala da. Gai honen inguruan, niri neuri interesatze zaidana da, gehiago errekonozimendu ariketa bat, eta konturatzen saiatzea, badaudela euskaraz bizitzeko modu diferenteak. Paletako koloreak zenbat eta gehiago identifikatzera joatea. Claro, gero hor interbenitu egin behar da. Biziberritze prozesua da gizarte eraldaketa bat. Bai, nahi duzuen dena, gero hizkuntza aldatu egiten da, hizkuntza bera, korpusa, oso ondo. Baina hori gero dator. Gizarte aldaketa da batez ere, gero aldatuko da korpusa. Bilak batera doaz, baina zuek aldatu korpusa nahi duzuen guztia. Baina gizartea ez bada aldatzen, museora. Horrelako prozesu bat egiteko, evidentea da, ezagutu behar da, eraldatu nahi den gizarte hori nolakoa dan. Eta, klaro, egun nahi dugu homogeneoa, nik ikasle eta fakultatean xaxatze ditut esaten, ze uste duzu,
Murzian bizi garela. Abstrakzioa egiten dut. Hau ez da Clermont-Ferrand. Osea, hau ez da ura ere heterogeneoa da, baina pixkat, askotarikotasun hori onartu, ez dago besteik. Eta alde hortatik jardunaldi hau mundiala da. Baina ni naiz etorri, ni gaurrenoa etxera, nire asmoa etzen etxera bueltatzea, zein dira ertzak, zein dira zeak eta hobeak zein dira. Ni naiz etorri pentsamentu horrekin. Baizik etorri naiz, ezagutu nahi ditut nik, kolore diferenteak. Gero hori sozializatzeko nire eskoletan eta familian, kuadrian, hori. Baina, Eskerrik asko, Ibon. ederki. Hementxe amaitzuko Ibonena, eskerrik asko, Txalo.